sentian kukulen argi printzak, zentzumen esnatuen askanai bortitzak, esnezko hortzak eta ezinezko hitzak. En Jaso tengo asegurada una educación de calidad para mis hijos. Gure ikastola da hortzen erne mina, hizketan ikasteko hotsa Jaso proiektuan aktiboki parte hartzeko aukera zabala dut. erne mina, hizketan ikasteko hotsa hitzegina, eguerdirako ara hasten naiz. La comunicación y la coordinación familia-ikastola es básica en nuestro proyecto educativo. Atz bihurtzen den hitza ez delako azten, pentsamentu txiki bat hasten da marrazten. Oroitzapen zoragarriak ditudalako, nire seme-alaben etorkizuna Jaso ikastolaren esku egotea nahi dut. Igeltsuz egina, gure ikastola da arbela urdina, idazten ikasteko igeltsuz egina. Working with new technologies is funny. Hemen ikasleak, euskal giroan eta bizikidetza ederrean hezitzen ditugu. Estaltzen badizkigu bibegi zapiak, ea nola marrazten ditugun zazpiak. Jasok kalitatezko zerbitzu osagarriak eskaintzen ditu. Kontatzen ikasteko olez olegina, gure ikastola da trenbide burdina. Jason euskarak izin. Olegina, iluna barrez berriz hitzaren jolasa, harreman bide sakon delako sola. Ikastolan laguntalde polita osatzen dugu. Hitzaren arnasa, ikasidan ikartu eta zuri pasa. Niretzat, Jaso ikastolako proiektua lana baino gehiago da. Aurrentzat egina, gure ikastola da besteen berdina, ikasten ikasteko aurrentzat egina. En mi caso, la orientación que me ofrecieron en Jaso fue básica para mi futuro. Hizketan ikasteko hotsa hitz egina, gure ikastola da arbela urdina. 在伊卡斯多拉哈索小学，我们说巴斯克语、西班牙语、英语、法语、德语，我们也说汉语。 Le français c'est une langue de países, et dans cette école on apprend le français. Aquí nos tenéis para lo que necesitéis. Behar duzueneako hemen izanen gaituzue. Ongi etorri.